Ahora el representante de H. Bildu. Arratsaldeon berriz ere, uste dut ez dela sekretu bat, gure indar politikoa, buru jabetzaren aldeko indar politiko bat dela, normalean buru jabetza politikoa zeari gera, baina uste dut ez dela hori bakarrik, uste dut gure diskursoan mintzat buru jabetza energetikoa eta elikadura buru jabetza tolako kontzeptuak gero eta gehiago erabiltzen ari direla, ez bakarrik gurean, gizartean oroar gero eta gehiago aitzen da ezta. Horrun, buru jabetza energetikoa da guretzat gai hontan gakoetako bat, oso bat dator gure diskurtso politikoarekin eta buru jabetza politikorako egiten dugun planteamenduarekin, baina esan nahi nuke abertzale izan gabe ere uste dudala edozeinek izan dezakela eta egin dezakela apostua buru jabetza energetikoaren alde esate baterako. Badago galdera bat egiten ari dena eta da ze gizarte eredu bultzatuko genuken. Eta behar bada horria, pentsatu beharko duguna da, orain dela urte batzuk, behar bada bazegoela galdera horieteko horrek bazuela zentzua, alegia esatea batekin lezakea postua, energia iturri fosilen gaineko gizarte batean sinisten dut, beste batek esan lezake ezetz, baina gaurko egunean uste ez gaudela momentu horretan eta uste dut behar bada galdera horrek erantzun bakarra daukala. Gaurko gizartea ez da eramangarria, ez da bideragarria eta eredua erabat aldatu behar da. Horren nik uste galderak berak ere behar bada ez daukala enbeste zentzua. Eta guk ez badaki hori behar bezala erantzuten gaur egun, seguraski errealitateak berak ezarriko digu dagoen gizarte eredu bakarra eta da beste eredu energetiko batekoa. Horren, nik uste hor, gizarte eredua oroar gurean, nik uste edozeinek firmatu lezaken eredua da, noski, gizarte aske ban dugu, herritarrak eta ingurumena erdien jartzen dituena, justizia sozialean oinarrituta egongo dena, parte hartzailea, demokratikoa, herritar ahalduntuak nahi dituena, jasangarria, iraunkorra, uste nahiko gauza orokorra direla, eta edozeinek firmatzeko modukoak ere bai. Energia ereduari dagokionez, nik uste gauz bat hori ere zugu bakarrik esaten, energia oinarrizko ondasun bada, publiko izan behar du eta unibertsala. Energia ereduak izan beharko lituzke oinarri batzuk, eta esate baterako bat garrantzitsua eta behar da debizikoa hasteko kontsumoa gutxitzea. Nik uste hortik abiatu behar dula plan energetiko honek eta beste edozein planek. Energia berriztagarriak bultzatzea uste dut guretzat ere ereduaren parte dela, baino nabardura ere egin beharko zaio, energia berriztagarriak ez edozein modutan, ez nola nahi, ez noiz naiz, eta ez itxu-itxuan. Nik uste horren aldeko aposto egin behar dela, baina horrek ere baditu bere nabardurak. Eraginkortasun energetikoa, ekoizpena, banaketa eta kontsumoa deszentralizatzea, eskala txikiko proiektu autogestionatuak sustatzea, eta norbanakoek nahiz gizarteak proiektuetan parte hartzea, oligopoliorik ez, era hortako oinarri dira gure gizarte eredua eta energiari dagokionez funtsatuko luketenak. Energiaren kudeako eta publikora jo behar dela uste dugu. Informazioa, parte hartzea eta kontrol soziala, uste dut guretzako ere gure energia ereduaren beste oinarri bada. Autokonsumoa, uste dut horrek izan behar dula energia politika baten oinarrizko zutabetako bat. Tokiko gorapenaren aldeko konpromisoa, eta edozein energia politikak ere, ingurumena eta erenkortasuna kontutan izan behar duela. Hori da, gizartari dagokionez eta gure eredu energetikoari dagokionez egin ezaken planetamentu orokorra. Galdetzen digute gero, energia planaren zirriborrekin adose zaudete, eta ze gauza falta da, edo nola ingo duzuen planean sartzeko. Ezaguna da, sustraik egintzun hemen jardunaldi bat, nota bat ere jarri zion, suspenso alegia plan energetikoari buruz, guk honen inguruko azterketa ez genuen modu horretan plantatu, zin saiatu nota bat jartzen. Uste dugu plan honek baditula gabezia, baditula katxak, hobetu ditekela, eta horren gure alegina izan da, gure barruko EH Bildun azterketa bat egin genuen, eta azterketa horretatik atera genituen ondorioak, eta gure ustez hobetu behartzena dokumentu batean jartzen, eta hobekuntza horiek proposatzen, beste eragile batek edo zein eragilek egin dezaken bezala guk. Ez genuen espero dei partikular bat, gobernuak EH Bilduri dituko zionik, gure iritzi eskatzeko, parte hartze prozesu bat iriki zen, bazegoen aukera ekarpenak egiteko, eta gure alegina izan da, gure ikuspegitik plan honek behar zituen hobekuntzak idatzi batean jarri, eta ekarpen bezala jasotzea. Uste dugu plan honek behar ditula ekarpenak, indar politikoena, baina baita ere, beste eragile sozial guztiena, plan hobe bat lortzeko. Horren nik orain egin dudana da, azaldu, pixka bat dokumentu hau, itzulpenak funtzionatzen du. Gu dokumentu bat orkestu du plan honen parte hartze prozesuan, eta hor bilduta daude
bloke batzutan guk honi egingo nizion egarpenak edo bekontzatu, horren komentatuko ditut. Lehendabizikoa da, behar bada iruditu zaigu testuan, plan energetikoaren testu osoan, badaudela idea garrantzitsu batzuk hor barna barreiatuta, eta esate baterako kontsumoa murriztea, edo energia berriztagarriak, idea interesanteak eta ezinbestekoak uste dugu badaudela hor barna. Baina zer gertatzen da, planak dauka sarrera bat, eta uste dugu ideia horiei ikusgarritasuna plan horren sarreran eman behar zitzaiela. Alegia, batek plan hartzen baldin badu, lehendabiziko pasartetan aipatzen da Europako Batasunak egiten duen prebizioa, ez dakitzen marko agentzia internazional horiek ematen dutena, eta karo, horrek ez du jartzen zalantzan sistema neoliberala, ez du planteatzen etorriko zaigun agertokia, hori guztia ez da planteatzen. Orduan, ematen du planaren markoa eta helburua hortik datorrela. Orduan, guk horrekin ez du guzti foke egokia ematen zaionek. Uste dugu, testuan barna dauden ideia horiek ekarri behar zirela hasierara, eta hasieran bertan planak oso ongi marraztu behartzula zeintzen markoa, zeintzen plan honen ambizioa, eta zertara jo beharko genuken. Orduan nik uste irakurketa horretan, berbada hori ez da argi gelditzen, orduan sortzen du olako sensazio bat, sarreran bertan, hitz egiten badizute, 102ko hazkunde ekonomikoaz, nik uste hor daukagu betiko kontraesana ez da, hazkunde ekonomikoak eta iraunkortasunak bauten nolabeteko kontraesan, hori nola kudeatzen da. Orduan behar bada planak berak ez du esaten hori denik bere apostua, baina planaren redakzioaren hasieran baldin badago, behar bada ematen du markoa hori dela, eta guk uste dugu bezala hasieratik planteatzea bitu. Nafarroan plan energetiko batek honetara jo behar du, gure ambizioak hau izan behar du, Europako Batasunak daukan ambizio baino handigo izan behar du, eta hor egoki txertatu planaren helburua. Orduan nik uste, ideia nagusi hori ikusgarritasuna gelditu dela pixka bat ezkutatuta edo behintzat ez behar bezala markatuta. Beste idea bate guretzat oso garrantzitsua eta ekarpen bezala plantatu dugu hori oso azpimarratuta gelitu bartzela da, energian burujabetzarena ez da. Orduan, Nafarroak bere burua hornitu behar du, energetikoki, hori, Nafarroako, Euskal Herrirako eta edozein bazterrerako plantetzen dugun idea da, alde neurrian bere burua hornitu behar du. Baina horretaz aparte ere esan behar da, hornitu behar dula energetikoki duintasunez bizitzeko, horretarako. Eta ez, energia sortu bertan horrekin negozioa edo espekulaziorako. Eta gaur egungo realitatea panorama da, energia negozio pribatu badela, horrekin espekulatzen dela, eta dirua irabazteko erabiltzen dela, gure ikuspegia oso ezberdina da, orduan energia buru jabetza usteot, plan hontan oso azpimarratuta egon barko lukela, baina irakurrita horrekin izan dadia duintasunez bizitzeko behar dugun energia sortzea. Beste idea bat guretzat oso garrantzitsua, eta txostenean usteot badagola, eta da kontsumoa murriztearena. Orduan, edozein energia politikak etorri behar du horrekin batera. Osea, kontsumoa murriztu behar da. Planeta honek mihaldiz esan da, uste oso garbi daukagola, ez du ematen gaurko bizitza modu honekin jarraitzeko, hori aldatu behar da. Orduan, hasteko eta edozein gauza baino lehen buruan sartu beharko genuke, buruan eta txostenetan kontsumoa murriztu behar dela. Idea bat, kudeaketa publikoaren ere bai, hori ere sartu dugu, uste dugu energiaren gaia lehen esan dugu, energia publikoa da, unibertsala, eta denon ondasun bat, eta horren kudeaketak ere publikoak izan beharko luke. Guk badakigu, ezin dugula plantatu, 2 urte barru Nafarroan energia guztiaren kudeaketa publikoa izango denik. Ez, hori egoera politikoak eta ekonomikoak eta sozialak ez du horretarako ematen, baina horretara joan behar dula, gu bintzat oso garbi daukagu, eta usteot, horra adibide bat izan daiteke, parke eolikoen kudeaketa bera ere, ez da? Horre onditezke, beste erudu batzuk, beste atan garrantzitsu bat, eta uste dut ere planak hortan azpimarratu beharko lukela eta barba da beste pisu bat hartu autokontsumoaren idea da, eta uste dut hori funtsezko zutabea dela edozein tokitan energia politika bat planteatzeko. Eta kasu honetan, autokontsumoa ari garenean, ari gara noski herritarretaz, herritar soiak bere etxean egin dezakena, baina baita ere enpresetaz, eta barba da eta oso bereziki erakunde publikoetaz. Ze hor ere energia kontsumo handi bat egoten da, eta nik uste hor ere autokontsumoaren ideak badula tokia, eta hori erakunde publikoek eta administrazioak eta plan energetikoak bultzatu behar du, eta bultzatu behar du alde batetik normatiboki, alegia, aldiren legeak eta dekretuak eta lege ebazpenak eginez, eta gero beste alde batetik sustatuz, alegia kontzientzazioa eta informazioa hori ere bultzatu egin behar da. Hontan ere, noski esan beharko dugu, eta gure ikuspegiti politikotik,
salatu beharko du buru jabetza politikorik ere ez daukagunez, askotan aldaketa normatibo horiek egiteko gaitasunare oso mugatuta daukagula. Lege batzuk Madriden egiten dituzte, eta gure mugatzen gaituzte, eta ez daukagu aukerarik hemen bertan hori nahiko genuken bezala kudeatzeko. Gero beste gai bat, beste bloke bat sartu dugu, parke eolikoena, Nafarroak bere buruare asko saldu du, ez da hemen energia eolikoa asko garatu da, baina, energia eolikoa, noski, energia fosila baino interesanteagoa da, garbigoa delako, baina bere itzalak ere izan ditzake. Horrun nik uste energia lehen esan dut, energia berriztagarriaren aldeko apustu egiten dugu, baina bere nabardurak horrek ere badauzka. Ez du uste, Nafarro osoa parke eolikoz jositako eremu bat bihurtu daitekenik. Horrun, energia eolikoa bultzatu barraldin bada, eta parkeak egin barko badira, eta erosorgailua jarri barraldin badira, horren aurretik, horren egin behar da azterketa bat esateko. Nafarroan zenbat energia behar da, eta nik uste hori dela lehendabiziko hausnarketa, bizimodu duintasun baterako eta kontutan izan da, datorren panorama, aldaketa klimatikoaren, horrek erakutsi behar dugu, horren beste beharko genuke, zer da daukaguna, eta horren ondoren plantatu beharko genuke, parke eolikoak behar diren, edo ez. Eta behar izatekotan ere, parke horiek noski beharko lukete, beste baldintza batzuk izan, esate baterako, ingurumenarekiko txikizio bat ez izatea. Beste puntu bat, eta hor behar bada ez gatu zain bat gubiok, energia agentziarena guk horri garrantzi ematen dugu. Hau plan bat izango da, baina plan bat dakizuenez idatzi egiten da, eta aukera badago beti ere kajoi batean gordetzeko. Horren uste dugu norbaitek kudeatu beharko dula energiaren kontua Nafarroan, eta uste dugu komeni dela Nafarroko energiaren agentzia hori sortzea. Eta uste dugu plan honek ez ditu behar bada gauz batzuk bideratzen, debekatu ez dare, behar bada ireki xamarra gelitu diteke gauz askotan, torron importante izango da jakitea nork kudeatuko du nau eta zen norabide hartuko duen. Gero beste bloke bat sartu du, aipatzeko Castejon eta Goitentxoko lineak eta frakinak eta kontzeptu horietako batzuk gure ustez aipatu behar ziren esateko horiek kendu behar direla, ez direla gure apostua. Goitentxoko lineak aipatzen direnean, planak berak behar badaduzu esaten planak horren aldeko apostua ingo dunik. Baina marko azaltzen duenean, bai esaten du, behar bada estatutik eta badagoela planifikazio bat, eta hor Goitentxoko lineak zabatzen direla. Ez du esaten egin behar direnik, egin behar ez direnik ez dara, eta gure ikuspegi politikoa behintza da, olakoek ez dutela tokirik gaur egon, ez dutela tokirik gaurko logikan, eta ez dutela tokirik etorriko zaigun panorama horretan, eta gainera kontestazio edo erantzun sozial eta politiko eta handia dokatela, eta baztertu behar direla, eta Castejongo esate baterako hartuta desmantelatu, orentxe berri atera dira horren inguruko berri gehiago, eta ustut hori egin beharreko zerbait dela. Beste bloke bat da, eta da pixka bat datorren agertokiaren inguruko gogoeta bat, ez da? Horrun, transizio bat gertatu behar da, planeta hontan ez da Nafarroan, planetan. Horrun, nik uste askotan aipatzen dela, hor dauzkagola bi aukera, ez? Hola oso modu sinplean esateko. Aukeretako bat da, gaurko, ez, transizio hori saiatzea modu ordenatu batean egiten, eta horrek eskatu digu, erabateko aldaketa energia politikaten ez, bizimoduan eta politika guztietan. Orduan, uste dugu, hori horrela eginda ere, eta erresagoa da esatea egitea baino, hala ere ondorio batzuk ezingo ditugu ebitatu. Eta ondorio katastrofiko samarra, barra da, niri eszenatoki apokaliptikoak ez ezki gustatzen, baina uste dut, egia dela, ondorio batzuk txarren nozitu behar ditugula. Baina aukera badago, gutxienez, erabaki politiko sendo bat hartzen baldin bada, gertatuko den aldaketa hori eta transizio hori modu kontrolatuagoan edo ordenatuagoan egiteko, baina hori hasi beharko litzateke bihar goizean edo gaur gabean bertan. Hori da aukeretako bat, eta beste bat, zoritxarrez momentuz planeta hontan martxan dagoena da, aldaketa funtsezkorik ez egitea, eta kosmetika bizkat kenduta, gaurko eredu neoliberalak planteatzen digun proposamenarekin jarraitzea. Eta uste dut horrek behar dula soluzio bat, ez Nafarro mailakoa, uste dugu horrek behar dula soluzio bat mundu mailakoa noski, baina Nafarroari ere bere partea hortokatzen zaio, eta uste dut konbeniko litzatekela erakunde publiko eta politiko eta sozial eta guztiak horren oso konstiente izatea. Alegia, datorren agertokia, nahiko latza dela, eta gure parteare egin behar daukagula
horretan. Eta horrek eskatzen du, lehen esan duguna, gure buruari esatea, gaurko ereduak, eredu ekonomikoak, eredu energetikoak ez du balio, hau aldatu barra daukagu, eta hor uste dut nahiko lan, sakona eta komplikatu badaukagula, oraindik ere ez gaudelako larritasun maila honek eskatzen digun mailan erantzuten.